Udako trafiko kanpainaren balantzea positiboa izan da urten. Uztaila eta abuztuan zehar istripu kopuruak eta bere larritasuna bera egin dute. Hala ere, 15 pertsona hil dira Euskadiko errepideetan, horietako 11 bigarren mailako sarean. Desplazamendu txikiko bilbideak dira istripu gehiago sortzen dituztenak. Euskal Autonomia Erkidegoko errepideek 7 milioi joan etorri jaso dituzte uda osoan zehar. Gipuzkoa da trafiko gehiago duen lurraldea, kamioiak eta kotxe partikularrak bertan biltzen direlako. Bizkaian bide itzulgarriari esker trafikoa arindu da Kantabriarako bidean.